Kaixo denoi, ni Olatz naiz eta gaur Jane Austenen Watson Darrak liburuari buruz hitz egingo dut. Bueno, besterik gabe, az gaitezen! 18. mendeko Ingalaterran dago historia hau oinarrituta. Emma Watsonek 14 urte eman ditu izeba osaben etxean, pobreziatik urrun. Baina zoritxarrez, osaba hil egin da, eta izeba berriz ezkondu. Ondorioz, Emma bere haurtzaroko etxera bueltatu behar izan da. Hainbat aldaketa biziko ditu bide honetan. Dantzaldi batera joateko aukera ere izango du, eta bertan aukera paregabe izango du jende berria ezagutzeko. Asko gustatu zait liburu hau, hasieratik oso interesgarria iruditu zitzaidalako istorioa. Aitortu behar da, irudiak ez direla oso artistikoak. Baina historian zehar kokatzeko lagungarriak izan daitezke. Horrez gain, hainbat esaldi daude oingo gizartean ere bai ikus daitezkenak, adibidez, diroa jende askok bilatzen duela, edota baita itxurak garrantzi handia duela ere. Eta horrek pentsaraztea sortzen du. Bestalde, ez da oso liburu astuna izan. Azken finean, hiztegia oso erraza da ulertzeko, eta nahiz eta kapituluak ez izan, ez da ere oso gogorra irakurtzeko. Hau izan da, ez dut gozatu izana, hurrengora arte!